Eguerdi hon guztioi, talenik eta behin, mila esker agerraldi honetara etortzeagatik. Gaur Europaren eguna da. Europako hauteskundeak dauzkagu gertu ekainaren 9an, hilabete bat, justu. Eta horiekin ustekaberik egon ezean behintzat ziklo elektorala itxiko dugu. Eta Euskal Herria Bilduk indar berriturik ekinen dio, erronka berri honi, azken hauteskunde autonomikoek nabarmen utzi dutelako ziklo politiko aldaketa gauzatu dela Euskal Herrian. Gogoratu besterik ez, udal eta foru hauteskundetan Euskal Herria Bilduk ordezkaritza nabarmen handitu zuela. Espainiako Kongresu eta Senaturako hauteskundetan gorazko joerari eutsi zion Euskal Herria Bilduk iazko uztailean. Eta aurten, Gasteizko Legebiltzarrerako hauteskundeetan emaitza historikoak erdietsi ditu Euskal Herria Bilduk. Horrean guztiaren emaitza da, Euskal Herria Bilduk 400.000 boto baino gehiago dituela ego Euskal Herrian, eta beraz hori ez da batere abia puntu txarra, erronka honi heltzeko. Testuinguru horretan, Euskal Herria Bilduk gorazko joera horri eusteko erronka jarri dio bere buruari, Euskal Herritarren babes eta konfiantza gehiago biltzen jarraitzeko asmoa dauka, eta Euskal Herriko politika gintzan daukan pisu politikoa berriro erakutsi behar duela ezker subiranistak, hori da uste dugula, Europako hauteskunde hauetan, horrek bere helburu politiko nagusiak lortzeko beste urrats bat ekarriko duelako. Norabide horretan, Europar hauteskundeetan, Euskal Herria Bildu, 4 herrialdeetako lehenengo indar politikoa baietz, erronka jarri diogu geure buruari, eta ziur gaude helburu lorgarria dela daramagun gorazko joeraren baitan. Gero eta gehiago izateko eta euskal politika gintzan gero eta eraginkorragoak izateko bidea argi du Euskal Herria Bilduk, herritarren arazo eta kezkak aintzat hartzea eta horientzat konponbideak mahai gainean jartzea. Herritarrek gero eta konfidantza gehiago jartzen dute Euskal Herria Bildurengan eta hori berresteko apustua egiten dugu berriro. Euskal Herriko egoeraz gain, Europako testu ingurua ere aintzat hartu beharrekoa da. Ultraeskuinaren azkundeak kezka handia eragiten digu. Bigarren indarra izan daiteke urrengo Europar Parlamentuan, eta horrek herritarren oinarrizko eskubideetan izan dezakeen eraginarekin, eta baita Europar proiektuari egiten aldion kalte itzelarekin kezkatzen gara, ez? Gai asko egonen dira mai gainean Europako hauteskunde hauetan eta guk mezu argiak zabalduko dizkiegu euskal herritarrei. Lehenik eta behin antifasismoa. Euskal Herria Bilduren eskaintzaren oinarri nagusietako bat antifasismoa izango da. Ultraeskuinaren azkunde baten aurrean gaude eta horiek berri txarrak dira demokraziarentzat herritarren oinarrizko eskubideak kolokan jartzeko joera dutelako. Kezka hori gainera areagotu egiten da, berriki entzun diogulako von der Leyen presidenteari, ultraeskuinarekin akordioak egiteko disponibilitatea baduela, eta esan bezala horrek gure kezkak biderkatzen ditu. Ultraeskuina da, Europak egun duen etsai nagusia, eta bere posizio arrazista eta atzerakoiak borrokatuko ditugu Europar Parlamentuan, gure ustez demokrata izateko lehenik antifasista izan beharra dagoelako. Bigarrenik, nazioa gara eta bere etorkizuna libreki erabaki nahi duen herri bat, eta hori erekutsi beharra dago Europan, aliatuak eginez eta konplizitateak bilatuz. Jarretuko dugu erakusten, herrien Europaren ideiak bat egiten duela, Europan eraikuntzaren oinarri diren demokrazia, bakea eta anistasunaren errespetuarekin. Hirugarrenik, bakea eta antimilitarismoa. Europar eliteak, gerra danborrak jotzen hasiak diren honetan, bakea da gure mezua. Gastu militarraren igoeraren aurrean, antimilitarismoaren balioak defendatuko ditugu, Euskal Herriak 86an NATO-ri ezezkoa eman ziola gogoratu eta defendatuko dugu, eta Ukrania edo Palestinakoak bezalako gatazken aurrean herrien subirautzari babesa eta nazioarteko legalitatearen errespetua bultzatuko ditugu. Gatazkei irtenbidea bilatu behar zaie
diplomazia eta nazioarteko erakundeen implikazioaren bidez eta ez gerra imperialisten bidez. Zentzu horretan ezin dugu bakeaz eta segurtasunaz aritu, Palestinari buruz hitz egin gabe. Bakea eta antimilitarismoaren aldeko Europak ezin du beste alde batera begiratu Palestinar herriaren kontrako genozidioaren aurrean. Gure begirada, momentu honetan, Rafan jarrita dago, milioi koma lau pertsona desplazatu gauzako zerrendaren ekialdean, metatuak eta gozete arriskuan eta gainera inongo giza laguntzarik gabe. Bat egiten dugu beraz, genozidioa gelditzeko egiten ari den mobilizazio esfortzuarekin, eta adibidez, esan bezala adibideak ez dira falta munduan zehar, munduko unibertsitate asko burutzen ari dira akampadak eta ekimenak, Euskal Herrikoak barne, edo Gernika Palestina, edo Jala Nafarroa bezalako plataformen salaketa lana, Israelek erantzun dezala nazioarteko gorte penalaren aurrean gerra krimenengatik eta Palestinar herria estatu bideragarri batean bertean bizi dadin. Guk behintzat argi eta ozen diogu ez, inondik ere ez, gure izenean. Eta azkenik, gure lehentasunen artean, konpromisoa transizio ekosozialarekin. Ultraeskuinaren eta transnazionalen bidez, mezu negazionistak zabaltzen ari dira azken aldi honetan, eta mezu kezkagarriak dira, gure ustez. Euskal Herria Bilduren bidea eta aukera, transizio ekosozialean sakontzea da, ezin dugu denborarik galdu gai honetan, gure etorkizuna denona salbuespenik gabe arriskuan dagoelako. Bueno, eta orain aste batzuk publiko egin genuen, eta dakizuenez, ez dugu bidea guztia bakarrik egingo. 19ko Europako hauteskundeetan bezala, Euskal Herria Bildu, orain Errepublikak koalizioaren barruan orkestuko da, Kataluniako Esker Republikanarekin batera, Balear Ugarteetako Aramesekin, eta Galiziako Benegarekin batera. Espainiar Estatuko beste indar politiko txikiago batzuk ere gehituko dira koalizioaren sostengoan, izan ere, hauteskunde europarrak distrito bakarrekoak izanik, honek aukera ematen duelako orain Errepublikaken papeletarekin bozkatzeko Estatu Espainiol osoan, eta ideia hori ere azpimarratu nahi dugu gaurkoan.